Debagoienean eginako atal berri honetan Oñatira gerturatu gara, ikusi zuen ora etorri garen, ez dako aurkezpen biharrik, Natran gauz, eta gaurkoan, enbertan egiten den produkzioan txokolatia eta zela egiten da ikusiko, guazen ikustera. Zuen moduan, txokolate artera gerturatu gara gaur, Oñatira, Natran gauz hain zuzen, Oierrekin, Oier, eskerrik asko guri atenditiatik. Eta, hemen atzian ikusten duen dana esplikaiteko, jakin biako da, lehenengo zer dan Natra eta zer ekoizten dagoen. Natra talde moduan hartzen bu apur bat, Oñatiko produzionetik arago fanda, txokolateko merkatuan lan egin dagoen talde bada, nun momentu honetan hartzen dut bere kabu txokolateko fabrikazioeko prozesu osua. Materia primak prozesatzen hasi eta bukaeran bezeruari saltzaxauen produktura iritsi arte. Valentzian dakun plantatik materia primak printzipalek izango litzake kakaoko fruitua prozesatzen hasten gara. Bertatik kakaoko 3 deribatu printzipalak ateratzen ditu, izango litzake kakao pasta, manteka eta kakao hautsa. Eta gero, gainontzeko fabrikatan, materia prima horrek eta beste batzuk, transformatuaz, faten gara produktu ezberdinak ekoizten. Lehen berbaiten egon gara, herrialde askon izenak botatu edo botatu hemen, ze uste dut hemen goixa geixena kanpora jaten dara, ezta? Bai, azkenian apur bat Natrak taldia eratzen fandan einean, hemen lehenengo prozesuan parte hartzen duen izan zen, baina gero enpresa ezberdinak erosten joan da, eta hemen enpresa bakoitza berez merkatu ezberdinak eukan. Eta hemen esango neke Oñatin apur bat zentra egiten bagara eta fabrikan pausuak zela izan zian, gara jartan Sahor enpresa zanean, apur bat linea mailan eta fabrikazio produktu mailan eraldaketan fan zian, inbertsio batzuk egin zian beste sektore batzundan sartzeko, eta batez be snackin edo txokolatinan merkatuan sartu zanean, pauso bat emun eben esportazioko merkatura eta atzerriko herrialdetan sartzen hasteko. Eta esango neke Natra talde moduan 3 dibiziotan konpetitzen dau. Bat izango litzake osagarrien dibizioan, izango liake materia prima prozesatuten lortzen duen 3 elementu horrein salmentatan, eta txokolate industriala deiketetxauena edo koberturaz moduan ezagutzen dena, hau da, txokolate likido fabrikatzen dut taldiak eta sartzen duzte beste gozo fabrikatzaile bat zuri. Apurua salmenta estrategiari begira edo bezero ere tipuari begitu eskeo, bi arlo bereiztuko momentu honetan. Bat izango litzake retail moduan ezagutzen dena, volumen handixena bintzat bezeruan markapeian, distribuzioko supermerkatu eta kate handixari saltzen duzteu gu katalogoan dakun produktu erazberdina. Eta beste arlua konsumo gorroan izango litzake gaur egun manufacturing deitzen dena. Gu bezeruakin horako erlazio bat lortzen du, nun eurak ardura emuten dut zuen, euren produktu batzuk zuk zure fabrikan fabrikatzeko beraien markapeian. Ikusten du txokolatien mundua ez dela bakarrik jatia eta gozua izatea, horren atzetik lan asko dau, eta nik uste dut guri behintea sekula ikustia, zela egiten den, zela fabrikatzen den, da uste dut horretako aukeria eukikula, ez da? Bai, gorrekin fantela jango gara eta ikusiko. Guazen ikustera, zela egiten den. Ikusten duzuen moduan, jantzi gara, emoten da operazioa eta goia zela, baina biharrezkoa da barrura sartzeko, ez da, Gorka? Bai, azkenean araudi batzu dare fabrikara sartu aurretik, azkenean sukalde handi bat moduan da,
eta dare rekizito batzu bai seguridade aldetik, azkenean ipini dotuen zapatia o zapata da seguridadeko tema guztiagatik, belarritakoa bai sarata lartxo dauku, orduan protekzioa epixa da eta ipini biharrezkoa. Eta gero kalidade aldetik dago 3 kolore esango genituzke guretako oso importantiago garrantzitsua direnak, ez? Dauko urdina, eta urdinak esan nahi du fabrika barruan dagoen pertsona hori lehenengo aldia dela fabrikan dagoena, eta gero dauko beste kolore bat gorria eta txuria. Gorria identifikatzen dugu alergenoko produktuekin. Bada arrisku importante bat kalitate barruan, jente alergikoa bizi dela munduan, eta edozein kakauete, edozein almendra, edozein abeianak, kalte importanteak egin litzazke pertsona horretan. Eskuen bitartez beste gauza batzuk transmititu likezela, ez? Orduan oso garrantzitsua da, lehenengo eskua garbitu, jaboiakin, desinfektatu, eta gero barrura. Bueno, Gorka, ja sartu gara tripetara. Gaur ikusikun produktua zer egin da, olako barra bat izaten du, baina zela osaketan da, ze komponenteako? Bueno, gaur ikusikun produktua da galleta komponente bat dauka, goixan karameloa, o tofe deitzen dioguna guk, eta gero txokolata bainatzen dugu barrita guzti hori. Orduan, oin lehenengo zatitxa hemen ikusi biduguna da, zela txokolatea egiten duen. Hau da bigarren osagaia barrita hori ikustian nahi duguna, eta da karamelo ero tofe deitzen dioguna guk. Orduan, gu daukogu sukalde zentralizau bat, berez karamelua egiten dena, azkenean materia prima batzukin egozten da, temperatura konkretu batetara, eta karamelo bihurtzen da. Etxian txikitan sartainean azukarrak nintzen ginoan estilora, baina, bueno, pizkat industrializatuta. Eta gero ja, karamelo hori tuberixa bitartez ipintzen da linea ezberdinetan. Txokolatia ikusi du, zela egiten da, tofe edo karamelo bai, eta hirugarrena gaieti izango litzake. Hemen makina, pantaila bat dago atzian, baina hemendik hasten da, ez da, prozesua? Azkenean ipintzen da amasadora baten, etxeko batidora baten, baina, pixka batidora horizontala, ez? Eta hor itxen dana da, esan dugun osagarri guztiak nahaztu. Eta nahaztuta daenean, gaieta hori dagoenean ja, lineara goiaz. Linean sartu gara ja, gabitzi ikusten hemen masia gogoruza doiala, lehenengo pausu hemen zein izango litzake? Hori da, ja ikusi dut masia ja osagarrixekin, operaizoak ipintzen dut tolban, eta masia gutxinaka, importantia da kantidadea, honek sensore batzu ditu, kantidade esaktua etorteko, rodiluan gainean ipini, eta gero tirak kontinuidade batekin iristeko, ez? Zulotxo batzuk itxejako, hori gero laban sartzen danean, galletia bera esapurketako. Pasatzen da zinta metaliko batera, eta gero ja laban sartzen ga. 30 metro inguru laba berotasun batekin, 200 grado ingurura, ja galleta masatik, galleta definitiboa bihurtzen. Hemen dira galleta urteko litzak. Hori, tramotxo baten otzitu bitxen da, galleta hori, eta gero hemen ipintzen jau, guk barrera grasa deitzen jaun osagarri bat da, gero karamelua goixan ipintzen jaunean, karameluan humedade hori galletara ez pasatzeko, eta bestela kruntxo hori galletana galdu ingozan. Hori ipintzen daunean, berriro frigorifiko baten sartzen da, lamina guztiak hotzak ailegatzeko karamelua ipini aurretik. Puntu honetan, lehen ikusi duen karamelua, sukaldian ikusi duen karamelua, heltzen da rodillo batzutara, rodillo hauek dare 16 gradu 0 azpitik, bestela karamelo hori dana pegatu ingo zen, orduan manejatzeko ero erabiltzeko aukera bakarra da hotziketia. Rodilloen bitartez hotziketan da, eta gero erramintza espezifiko batekin ipintzen da galletaren gainean. Tofe hori, o karamelo hori ipintzen da galletaren gainean. Eta ja, daukogu ja egina galleta tira. Azkenian bezero bakutzak bere formatua dauzka, orduan tamainoan arabera, muleike jauna da luzera geixa o luzera gutxiu barritiai. Kasu honetan nahiko estandarra die, 3 formato ero lau ditugu, normalian ez gehiago, eta hemen itxen dana da gillotina ditzen jauna, azkenean ebaki, tira ikusi duen dana, ebaki
bainatu aurretik, txokolatekin bainatu aurretik, kortia emun. Hemen, barritia datorrenian ja karameluakin, bainadoran sartzen da, ekipo hau da bainadora. Ja txokolatia templauta dauko, eta kubritzen dugu barrita hori txokolatez. Lehenengo prozesuan txokolatia botatze jau, bigarrenian, kasu honetan, irudi bat emate jau, aizian bitartez. Beste batzutan kontaktu zizeleike. Olatutxoa moduan itxejako txokolatiai, eta beko saria ikusten duzuela, dana rejillatxo bat, bibratzen dago, txokolate kantidade kopurua izeteko bihar da baina, eta soberakina esan dauna, berriz tankera, berriro templatzeko. Produktua ja kristalizauta dau, eta pakatxina ipini aurretik, bada prozeso bat kalidade aldetik oso garrantzitsua da, azkenean produktu guztia pasatzen da metalesko detektore batzutatik. Ezin dugu metali bialdu, ez? Eta operarixoak berriz dauka bere garrantzitsa hemen, puntu honetan eura die kontrolatzen daena, ekipua kontinuoekin martxan dagola. Revisio bat ditzen dabe orduro, eta bueno, hori konfirma beharra dauko, produktu hori papela ipini aurretik. Hau pasatzen danean, ja jungo gineke pakatxin makinetara, lehenengo unidadia ipini eta gero paketian unidadia ipintzera. Ikustera joango gara. Enpaketa ikia falta. Bai, hoxe, hemen lehenengo eta behin unidadia enpaketatzen dugu, gutxi gora bera, makina hauek unidade bat izete mazan 600 minutuko indeke dabe, kasu honetan zela doble dien 350. Piezatxuak irtengo ziren, eta ondoren ingo ziren agrupazioa bostekoa 7koak, eta ja azkenengo robotakin, robota pak horrek kaja barruan sartuko zituen. Hortik ja, almazenera eta kamioira. Eta gero ja, gure atala. Hori da. Gorka, mila esker dana erakustiagatik, Natra bea zelakoan, produktuak zela produzitzen dian, eta hoin bakarrik guk jentiari esango txau. Natrako txokolatinak gure hauan probaitera.